gaur gatoz gaur Nafarroa garaira eta Euskal Herriko hiriburura esatera, Euskal Herria Bildu berma bat dela, eredugarria dela. Egiten duna, esaten duna eta esaten duna, egiten duna den mugimendu politiko bat dela. Korrupzio kasu zero dituen mugimendu politiko bat garela. Autoritarismoa gelditzeko, alternatiba sozial, ekonomiko eta demokrazia sozial eta ekonomiko benetazko bat osatzeko. Gure askatasun eta burujabetza nazionala berreskuratzeko. Politikagintza termino eredugarrietan egiteko Euskal Herria Bildu da berma. Euskal Herria Bildu da konfiantza eta esperantzarako berma. Zorionez, herri honetan badagola alternatibari. Zorionez, herri honetan badagola politika egiterik beste modu batetara. Eta zorionez, herri honetan badagola aukerari politika izki handiz egiteko. Eta horretarako, Euskal Herria Bildu da berma, konfiantza eta lasaitasuna ematen duen alternatiba politikoa. Beraz, lagunok, altajo, gora Nafarroa eta gora Nafarroa osoa.